Ikuskizuna espero zen narratera bidean, baina etapak ez du eman espero zenik. Asko kostata sortu da iesaldia, Movistarrek norbait sartu nahi zuelako aurrean, kosta ala kosta, eta Joni Izagirrek lortu du azkenean arrakasta. Hori bai, Saxo gogotik lan egin du arratera bidean, eta favorito guztiak elkarrekin iritsi dira magalera. Wouter Pauls izan azkenean indartsuena, eta favoritoen artean ez da izan aparteko alderik. Bi segundo kendu dizkio azkenean Valverde kontadorri, eta zazpi segundo atzerago iritsi da Kwiatkowski. Kuneo jarri da hirugarren, eta hurrengo bi etapetan erabakiko da itzuliko garailea. Bihar Markinan amaituko da etapa, eta bertan jokatuko da etzi erlojupeko luzea.